Bueno, ba, ondo gaudela ustedet, ez? Ilusio handelarekin, azkenengo txampan, azkenengo partidoaren faltan, eta, bueno, gogotxu igandea iristeko zain, eta aberten ondo urtetzen dan, taldeak partidu txukuna iten deun, eta hiru puntua lortzen ditugun. Bai, gu ezin gafiatu ez, ustedet, bueno, beraik bai azkenengo partida etxean daukatela, atzoko porrota ba, beti mingarria da, baina bueno, uste dute oso denboraldi ona indutela, bai kopan eta bai Europan ba, semifinaletan egon dira, beraz kontu handiarekin jugun beharko geha. Bueno, uste dute denboraldi oso ona izan dudala danontzako ez, taldea puntu asko lortu ditu, garaipen asko, borgoian gaude, borrokan, eta bueno, zete danotza da ezakit bikain bat jartzeko modukoa, baina bueno, oso ongi bat bai. Ez, uste dut, segurazki sentsazioak ezberdinak izango liratekela, ba, porrot baten ondoren, baina bueno, uste dut partidu batek ezin duela demoraldian indako bai jokua eta bai puntuak, ez, uste dut, demoraldia ona izan duela eta nahiz eta azkenengo partidan galduko bagenu ba, ezin direla aldatu.